Ni Koldo naiz Aldebikoa eta gaurko elkarrizketa honen helburua izango da noski, 7. liburua egin dut eta Errot eta argitaletxearekin egin dut, hau da, antologia 2. Behian jarri diot parentesi artean txirotasun material baten zentzuen altzaldatzeak eta sentimentuen erresuma. Eta pixkat, esplikatuz edo azalduz ni zer nahi zen poeta bezala esan, duela 35-36 urte zuzenbide ikasten ari nitzela, zuzenbide ikasketa gutxi nituen, da momentu hortan abertzale eta militante sentitzen nitzelako. Eta nire beharra bat ikusi nuen euskeraz alfabetatzeko, euskeraz irakurtzeko eta euskeraz idazten hasteko. Eta hori etzan gertatu hain dela 2 egun edo 4 aste, hori gertatu zen duela 37-36 urte. Behin kontzientzia hartu ezkeo euskaldunena, euskaldunek ez du bakarrik ahozkoa meneratu behar o menperatu behar, idatzizkoa ere bai. Eta hortarako materialak ziren, alfabetatzeko klasetan ematen ziren apunteak, eta ordutik Koldo zaletu nintzen euskeraz irakurtzen eta euskeraz idazten. Gutxi gora bera, 1976an. Hasi nintzen ariketa artistiko bezala, Bertolt Brechten poesio batzuk euskeratzen. Nolabait, nik ulertzeko euskera banekiela eta gauza nintzela esaldi batzuk idazten eta esaldi batzuk itzultzen. Eta duela 8 urte eskas, lehenengo liburu argitaratu nuen. Bere izena Alamartxoa ontzia zuen, eta liburu hortan barneko hildo bukoliko existenzialista bat landu nuen, nolabait ezkor nebilela poesi moeta horrekin hasi nintzen, baina gero nire gogoa eta asmoa lanerako gehitu inda eta gehiago egin dut. Lehenengo poeman, liburuan, Alamartxo antzian, egin dituen 40 poema. Notizi bat ona da herriarentzako esatea, ia ez dala 40 poemako poemategi bat, indakoa, baizik eta 7. honekin, antologia 2rekin, inditut 169 poema. Eta Koldo, buskatzatiz, bestela erabatze izango dio, zer bultzatu zintun poesi idazte? Gusto batek. Nik ulertzen nuen, egia osoa inoiz poeta batek ez lukela hola bat batean esan behar. Esan nahi dut, jezarri zeitezkete, izan lehike estadu edo estadu genozida edo estadua bakizue, noski hizkuntzaren bat beste Europan hil duela, kulturaren bat ere bai, eta horren kontra borrokatzeko hasi nintzen poesia ulertzen lehendabizi, ikasteko gero, nola idazten zen, eta Mikel Arregi irakurri nuen, Txillardegiren euskal gramatika, euskara batua zertan den ikasi nuen, euskara alfabetatzeko eta euskaltzeniko titulorako, eta de irakasle titulan oso ongi atera nuen, euskaltzeniak ematen zuen titulua euskara irakasle izateko. Baina hori kualifikazioa besterik ez da hizkuntzan. Gero areago, poesia zergaitik aukeratu nuen, poeta naizelako. Eta poeta da, sumintzen den persona bat, egoera injustua gertatzen diren herri baten kontra, bai sozial borrokaren ildotik, bai kultural borrokaren ildotik eta hizkuntza ildotik, dena estaltzen du noski lanak, borrokak eta prestakuntzak. Eta Koldo, zer sentitzen dek idazten dekena? Poza. Bereziki, pentsatuta gero, ondo idazten dutela. Pentsatuta gero, noan lekutan eta iritsi naizen lekutan errezitatzea, jendek estimatu induela
nik poema horiek irakurtzea, euskeraz ondo idazten dutela jakitea, eta azken urteko bilakaerakin oso pozik nago. Zertik, jundako leku guztietan, txalo pila bat eman dizkidate, liburuak erosi indizkiazu eta erosi indizkidate, eta baia esan lehike azken 8 urteko urte horiek izan direla emankorrak oso, zeren azkenik poetak iten duena ez da izan behar bakarrik dibagatzea eta bere pentsamentuak orekatzeko eta kabalak egitea, baizik idatzi behar du. Poeta bat eta bertsolari bat bereizten dira poetak hizjoku sakonagoa duelako edo egokiagoa idazteko garaian bertsolaria baino. Azkenik, hizkuntza baten hitz egitea, hizkuntza baten sortzea da gure lana. Euskal poetana eta euskal bertsolariena. Eta poesi bat idazten dezunean, zer da, zerbait bapatekoa sentitzen dezuna eta hori espresatzen saiatzen zeana, edo da zerbait landuagoa, nolabait esan hitzak, esan nahiak, eta gero saiatzen zea horrek forma batean. Nolabait esateko landua da, bai. Guztia da heterogeneidade baten arabera, eta ez dugu bilatzen motibo bakarra edo inspirazio iturri bakarra. Batzutan izaten da egoeraren isla, momentu batean zerbait papenean jarri behar testo labur bat bezala, eta hori edukia ematea. Nik duela, ez dakit, 8 urte argitaratu nuen lehenengo liburua, baina 10 urte eskaz zien poema batzuk ezabatu nituena. Baina esan nahi zuen ia kategori formal bat hartu nuela baloratzeko indako gauza batzuk ez zeudela oso ondo edo argitaratzeko moduan, orduan nuen sailkapen bat. Eta sentitzen dana poesia bat idazterakoan edo poesia bat idazten hasi aurretik da sensazio bat. Pertzepzio bat gauza batekiko izan leike soziala, izan leike intimoa, izan leike herri bizitzan pasarte bat, leku izenak, lekuak, paisaiak, eta guzti horren testigantza islatzen da testu motzoietan eta poesiatan. Eta guztiz miristen dut herria, aberria, hizkuntza, eta ikuspegi kontemplatibo batetik badakizue nik azkeneko 8 urtetan izan aldut lan asko. Zetik ez naiz alperrik lo gelditu 100 bat bakar batean ere, ordu gehiago loitea. Jekin naiz goizeko ordu batetan, nire saioa indut irakurtzen da idazten etxetik ateratzeako natural gure gasolindegira, eta idatzi egin dut. Eta idazten dudana da sentimentua, hizkuntza zaharrari dioten atxikipena, Carmen egin dudan maitasuna, askatasuna eta euskal zaletasuna. Egia da gaur egun poesia esaten deunean eta sorto jendeai pixkat urrun edo zerbait abstrakto egiten zaiolaz. Nik uste maila batean ere izango alako ezakigulako zer da. Zuk poesia nola deskubritu zen? Bueno, lehenengo esan nuen, euskaldunen naiz, pixkat ikasi dut irakurtzen da idazten, eta gero ia praktika bat esigitzen du. Lehen da bizi alderatzen zea beste poeta batekin, batzuri, eta hildo hori pixkana landu behar da, eta poesiaren erreferente bezala esango dizut, erreferentzia bezala, poeta izatea da, duina izatea, poeta izatea da, bertso batzuk idaztea, sentidukin eta rimarekin, eta poesi guztiak behar dute batez ere sakontasuna. Zer esan handi bat eta sakon bat zure herriarekiko, zure hizkuntzarekiko eta arazotegi guztiarekiko, bai arazo personalak, bai arazo kolektiboak. Ni ez naiz deskubritzen ez errai esaten badizut poeta gehienak euskaldunen artean ezker abertzaleko gehala batzuk, iskribatuta dare beste ezker batean. Baina ez da ni nahi dudana.
Eta hemen esaten dut, hitzako elkarrizketan, gizarte parte batek nahuela mindua. Eta da, gizarte honetan, euskaldunak eta euskaldun zaharrak eta herri sufritua. Ez da ondo azaltzen duten nire sentimentua. Hau da, sufritu dutenak gupaino gehiago familiazteko, euskaldun jatorra dienak, eta bereziki eraiengandik oraindik jaso litezkenak jakintasunak eta ezagutzak lehen dio dakitelako euskera eta orain baino gehiago ezagutzen zituztelako basarrin izenak, errekaren txioa, erreka ondoko zuaitzen izenak, Izarko Bixente, Okobioko Domingo, Aroarengo Patxi, eta gizon horiek lehengo tradizioari eutsi ziotena basarrian, era tradizionalean lan egiten eskuarakin, aizkorakin da txurrekin. Nolabait hildo aztua, errepara dezagun, ia ez dela horrela lan egiten, baina tradizio asko duten lantegiak ere badiela. Zazpigarren liburu hau nola definituko zenuke hiruzpalau hitzetan? Bilduma bada, 179 poemakin, eta azken lau hilabetetan dira eginak 6/6 erantzi diotela 15 poemak. Eta errotetak atera dit, nik autoeditatuta, eta nahi badezu irakorriko ditu poema batzuk. Lainoak bortitz, zerutik argia dagi, nahiko nuke dena poesia balitz, markoen artean naiz ni gozez eta egarri, eta ez dut zikintasunik igerri, zentzuak beti ernai, gogoan hildakoa nahi, eta herrian egindako soslai, nire bizitzaren lan gai. Lainoak emozioak desirak, lainoak euri, emozioak negar malkoak, euri malko desiren lekukoak, beti sosegurako pres, euri tantoak lainoetatik datoz, malkoak emozioetatik. Biak dira naturaren asegaiak, nire bihotzean ditudan desirak, bideko begiradak, argi zuntz garriak. Nekea eta nekeak dakarkigukena, nekerik ez baligu emango egiten dugunak. Zer egiten arituko ginateke. Aspaldi hasi nintzen jeikitzen goiz asko, eta euskal eratiko hautsak zaizki gustatzen. Duinago izateak, eta ni maite ditudanak ulertzea, komunitari balantzea eta poesi idaztea, eta ez inorri ez errekentzea, azkenik poeta izatea. Abertzale izateagatik batzuk nauten mespretxatu, beste batzuk goretsi, egiten dudana egiten segi, ez egin etxi, eutxi eta eutxi, helburuak egi bihurtu arte erdiekin. Gauza jakina da, zaila izango gala gaur idazle izatea eta are zailagoa zure obrak beak plazan ikustea. Azalduko dizu garbi asko. Duela 8 urte nik berria eta gara irakurtzen ditut, egunero. Eta berrian etorri zen azkeneko orrialdean entrevista bat, elkarrizketa bat, Joseba Berriotxoari intziotena. Eta azaltzen zuen Joseba Berriotxoa Zornontzakoa da, eta editorean ere abera da,
errotetakoa, eta nola bestela edo zailtasuna zituztenei liburuak argitaratzeko eta liburua eta idatzia zeukenai argitaratzen ziola. Da jo nuen, gaur izango dira 8 urte. Eta esan zidan, bate arazorik ez daukaak ondo. Poema horiek bialduiak, esango dira zenbateko aurrekontua dan liburu hori egitea, eta horrela egin genuen. Eta promoziorako edo sustapenerako autore eskubideetan eta jabetza intelektualean ohartzen da, liburu bat egiten duenean egile batek, idazle batek, duela eskubidea difunditzeko eta zabaltzeko bere obra, propaganda pixka bat egiteko. Eta Garak intzidan elkarrizketa bat, gero beste bat, beste liburu batean, eta pixkanan, eskubide horietaz ohartua, inditu 7 liburu, eta prozesu luzea da, nekeza, eta asko kostatzen dara. Baina azkenen lortzen duzu, indako gauzak ofizial egitea, elkarrizketak eta aurkezpenak egitea, eta jendearen txaloak, eta jendeak zure obra erostea. Berez, balore materiala du, zerbait irabazten deula liburu bakoitzegatik, gutxi, justu autoedizioa estatzeko, zorra estatzeko, baino ez da bakarrik ekonomikoa eta materialanik nahi duana. Ni badut pensio bat eta minimo bat zerbait mantenitzeko. Gero horrek ez du esan nahi, hain duin jokatzeagatik ondo indetenik liburu asko oparitzea. Zeren berez idazle baten suertea ez da oparitzea. Suertea da, saltzea eta zerbait jasotzea horren truke. Eta gutxi gora bera, estali dut. Oin arte, edizioaren zorra saldu dut, eta nerekin zaldiriko gizarte horren parte euskaldunak asko gerosi dit. Claro, euskaraz idazten nahi banaiz, ez naiz idazten nahi suekoentzako edo euskeraz ez dakitenentzako. Nun neongo da salgai, liburua? Azken liburua, 6x6, antologia 2, egongo da salgai, Elkarren. Elkar da liburuak zabaltzen dituen liburu denda kate bat, eta Tolosan badauka denda bat, Oñatin beste bat, Donostin eta beste hainbalekutan. Elkarren ego da. Eta beste bostale, herrian eskuratu nahi duenari, nerekin egon da, Josepanen, edo baita nirentxun, bezenean. Bukatzeko igual, ze azpimarratuko zenuke 7. liburu honetatik berezitasun gisa? Poeta sumin eta sufritu baten bertso diela. Goizeko ordu baten jekitzen den poeta sumin bat, ez da ia tentaldian erortzeko gauza, gainditu ditu zenbait histori eta hor David. Haizean bezala eta aske nahi eta borrokan. Eta idatzitako bertsoiek horiek dira, eta poesi liburu honi eman diot antologia 2 izena, txirotasun material baten zentzuen antzaldatzeak eta sentimentuen erresuma. Esan ez bezala, ondasun materiala asko ez dugu, baino zentzuek antzaldatzen dira, eta sentimentuen erresuma da, zuk, zure familiari, zure herriari, zure aberriari eta zure hizkuntzari jezun atxikipena. Eta hori ez bakarrik teoria, baizik eta idatziz, ahozkoan, parte hartu zerrezitaldietan, aurkezpenetan, eta hainbat ekitaldietan. Amaitzeko poesia bat aukeratu beharko bazen du, 7. honetatik. Bueno, setxun esango dizut. Urte asko daramatzat hortziari begira,
ilargi betea eta ipar horratza. Zenbatuaz izarrak banan-bana, beti dago bat argi gehiago duena. Denak dira gau ilunaren ordaina. Goizeko eguzki, gaueko erauntzi, goizean oskarbi, gaueko argi.